kanala zabaltzearena momentuz ez dakarre zer berririk. Esan edot zabalduko dabe, baina ez du eraginik eukiko nire ustez. Zabalduko da, hasieran zabalduko itxiko da hango partea eta zabalduko da beste aldetik. Orduan gurengan eragina ez da izango. Hori da nire iritzia. Eta bueno, behintzat da zehozera egitea. Daramagu hemen 30 urte proiektuekin atzera eta aurrera eta ez dugu ezer lortu. Eta ez dute ezer egin. Eta hau geldirik dago. Nik uste dut hor gastatuko duten dirutza hori beste oso zertan gastatu beharko luketela. Okerez banago 21 milioi euro gastatuko dituzte. Nire ustez ezinbestekoa ez den obra batean. Eta kontuan izan da zein den gaur egungo egoera Bilbo, dagoela jende asko langabezian, pobrezian, prekaritatea handia dagoela, bazterketa soziala handia dagoela eta arazo sozial larriak daudela, jende asko oso txarto pasatzen ari dela, nire ustez gaur egun zentzugabea da gastatzea 21 milioi euro olako obra batean. Esaten dute honekin lortuko dela uholde arriskua murriztea, baina bueno, nire ustez hori aitzaki bat besterik ez da, edo bueno, ez da hain premiazkoa, porque hemen ez dira uholdeak urtero gertatzen, oso noizean behin bakarrik. Orduan gaur egun beste lehentasun batzuk daude eta diru hori beste zerbaitetan erabili beharko litzateke. Nik uste dut marea gaitik eta hori nire iritziz behintzat ez dago batere argi horrela izango dela. Gero, kriston gastua da eta ere koiuntura ekonomiko gaitik ez dakit momentu edo egoera honena ez dut uste izango denik. Auzokide bezala, aldaketa hau printzipioz hobekuntza ez digu ekarriko inondik inora. Eta, bueno, printzipioz behintzat, gaur egungo egoera agian txarrera egingo du. Ez dakit teknikoki ona izango den edo ez, baina ikusten dudana da auzoari nahiko afektatuko diola, ez irla izatearen kontua bakarrik, baizik eta etxeberriak sartzea, auzokide pila bat, eta auzoak duen sarma hori galduko dela azkenean. Komunikazioen aldetik ez dut uste garrantzitsua denik, ezta? Importantea da obra hastea, hori bai, baina bueno, claro. Zer gertatuko da hemendik aurrera? Ez dakit. Gainera hau esku pribatutan dago eta krisialdian gagoz eta orduan jentea ez du dirua sartzen, hau errorate dago, hori da problema. Oso txarto komunikatuta gaude eta hori zabaltzea eta gero txarro egongo gara. Megaproiektu, mega ja nahiko desfasatuta dago gaur egungo egoera gaitik, eta bueno, egoera honean egonez gero ere ez dut uste hainbeste etxe bizitza beharrezkoa direnik. Behar dutena zen gauza asko zapalagoak, ez hainbeste, ez dakit nola esan, baina nire ustez gauza asko soberan daude. Pena ere bada gaur egungo bizitasuna auzokideen artean familia moduko bizitza hori ere galtzea. Hemen proiektu honen elementu nagusi izango da etxe bizitza pilo bat egingo dituztela eta Bilbon ez dira inondik inora behar hainbeste etxe bizitza berri. Badaude etxe bizitza utzik, osea etxe bizitzaren arazoa ez da helburua. Hemen da batzuk aberastea, hemen atzen egongo da espekulazio handia. Niretzat guztia da txarra, ez dakit. Lehen esan duan bezala, hori herri identitate hori ez dugula izango, jende berri pila bat izango dela ez dela txarra, baina berez hori auzokideak danak ezagutzen gara orain, elkarteak ez dakite horren beste jenderekin ez dakite berdin jarrituko duten, ez dakit, niri auzoak eskatzen nau.